Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, Hamaika egin. Telekuetan baino gutxiago igo direla argindarraren prezioa. Gasaren prezioa zehazki nola mugatuko duten da ikusi beharrekoa. Hor bi proposamen daude mahai gainean. Lehen aukera da soilik Errusiatik iristen den gasari jartzea, gehienezko muga. Bigarren aukera da Europar Batasuna bi zatitan banatzea. Eremu gorrietan gehienezko muga bat izango litzateke eta ez ordea berdeetan. Azken horiek hornituko lituzkete gorriak behar izatekotan. Mahai gainean dago beste aukera bat da, gasaren prezioa finkatzen duten tresnak aldatzea. Vladimir Putin, Errusiako presidenteak, gasaren eta gordinaren iturria ixteko mehatxua egin du. Europar Batasunak prezioak mugatzen baditu. Ohartarazi duenez, Errusia prest dago bere kontratuak betetzeko, baina ez du ez gazik, ez petroliorik, ez ikatzik hornituko bere interesen kaltetan. Horrela erantzun dio Putinek G7 eta Europar Batasunak Errusiako petrolio eta gasaren prezioei muga bat jartzeko egindako proposamenari. Gabon gasaren auziak prezioen gorakada ekarri du, euroaren balioak beherantz egin du eta horren prezioa nabaria da. Gainera ikasturte hasiera honetan inflazioa altua da eta beraz udazkena gogorra izango dela aurreikusten da. Bereziki behar ginen betaurrekoetatik begira. Garbiñe Aranburu Lab sindikatuko koordinatzaile orokorrak heldu dio gaiari gurean. Langilei ezin zaigula esfortzu gehiago eskatu. Hori da lehenengo ziurtasuna. Azken urteak ere jada nahiko gogorrak izan direla langileentzat. Egia da Ukrainiako gerraren eraginez egoera okertu egin dela. Gerrari irtenbide negoziatu eta diplomatiko bat eman ordez, bide belizista hautatu izanak ere gerraren luzatzea eta krisi ekosozialaren eraginak areagotzea dakar. Baina testuinguru horretan, esan bezala langilei esfortzu gehiago ezin zaio eskatu, ez? Langileek azken urteetan 2011tik ona, erosalmenean bataz beste 6.000 euroko galera bat izan dugu esaterako, ez? Sindikatuez, irailaren 10ean larunbatarekin Izpurako herrian Euskal Laborarien Batasunak 40 urteak ospatuko ditu. Egun osoko egitaraua proposatu du Ipar Euskal Herriko bizi sozial eta politikoan, baina bereziki laborantza herrikoiaren alde paper garrantzitsua bete duen sindikatuak. Ospakizun giro honetan sindikatuak gogoratu du garai zailak direla laborarientzat, zehazki dortea eta prezioen handitze ikaragarria pairatzen dutela salatu du. Elebek beraien saltze prezioak ez direlarik hainbeste igotzen. Jan Paul Dualde Eleberen bozeramailea da. Aldaketa klimatiko horren ondorioak agertu dira, guk ustean biziki zaluago. Eta idorte hoi dela kausa piskat, edo estakuru, eta gerela famatu hoi dela estakuruen ustez, aitzin COVID-a izan zen, prezioak igo dira. Ezin jasana heldu da etxaldetan, eguneko 50 tonoia da, kasi kuranta, ezin txinetxea da. Ondoko egunetan laborarian ekezia malima dira, beharko dugu elgerrik mintzatu. Eta ikusi zeiten dugu konkretoki laborariek ez ezaten beren etxaldeak ez izaten zerra. Zenta hori da gure beldu jaundia, heldu den negu unibus, bazkaik edo ez da edo kristoen prezioetan da, sosik ez da etxaldetan, gure salmentak ahun guti emendatzen dira. Ustot ondoko honetan, helben lana izain den, beti izan dena, edo zein laborarin defenditzea bizi alizeiteko. Gurean Bittor Sánchez sindikatuko kidearen hildo beretik mintzatu gara. Gaur lehorteak, suteek eta inflazioak ekaitz perfektua osatu dutela adierazi du. Gure kezka nagusia, asko daude. Lehortetik hasita, pentsuen eta prezioak eta denen iodian, prezioak eta nola iodian, jasotzezteguna, galtzen nahi gana, eta kezka nagusia, noiz bukatzen da, noiz bideratzen dugun ze hau, egoera hau.
Eta bestelako lerroburuekin jarraiki, Jaizkibel konpainia urteroko eran aterako da bihar Hondarribiako alardean, desfile baztertzailearen aurretik. Konponbiderik ez da bideratu Izurriaren urteetan, baina aldaketa gogoa agerikoa da. Entseguak oso ondo joan dira azken egunotan, jendea alde sumatu dute espaloietan eta desfilea bera jendetsua izango dela argi dute. Entseguetara egunotan hurbildu baitira 100 pertsona, asko gainera gazteak. Irudi indartsuak zabaldu dituzte ere sare sozialetan datorrenaren erakusgarri. Izurriaren aurretik Hondarribian ospatu zen azken alarde egunean, 2019an lehen aldiz lortu zuten kale nagusia konpainiaren aurkako plastiko beltzik inork zabaldu gabe igotzea eta hori bera bihar errepikatzea espero dute. Aldarriak ordea bizirik dirau. Baztertzailea da oraindik alardea eta ohi dutenez justu haren aurretik desfilatuko dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek iragan 25 urteotako helburu berarekin. Alardearen parte izan nahi dutela aldarrikatzeko. Goizeko 8:00 abiatuko dira. Eta duela 10 urtean zuzen ere, 2012ko urriaren 21ean Gasteiz izendatu zuten Europako hiriburu berdea eta Arabako eta Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeek ospakizun berezia antolatu dute. Jonathan Moreno, Gasteizko alkatetza arloko koordinatzailea. Energiaren arloan pausoak eman ditugu, pausoak eta besteekin alderatuz pauso potenteak dira, baina hor dago nire ustetan egin behar dugun biderik handiena. Eta normaltasunera itzuli dira Ordiziako Euskal Jaiak 3 urteren ondoren. Iaz ezen azokarik egin, baina gazta txapelketari eta enkantari eutsi zioten txapelketa ateak itxita egin bazen ere. Aurten azokak eta txapelketak normaltasun osoz egingo dira. Horrela Ardilatzaren edo Karrantzako esneaz egindako gazta lehiaketaren 59. aldia da gaurkoa. Hala ere gazta ez da izango eguneko protagonista bakarra. Nekazaritza munduarekin lotutako beste lehiaketa batzuk ere izango dira, esaterako fruitu eta barazki lehiaketa izango da, baita perretxiko erakusketa ere. Bestetik, Garagartza plazan egingo da Gipuzkoako Piriniar arrazako behien lehiaketa. Euskal Jaiak ordea ez dira gaurko egunarekin amaituko, ostiraletik igandera ekintza gehiago antolatuko dituztelako. Eta kirolei salto, Baionak 2023ko Frantziako turreko etapa bat hartuko du. Joan den urtarrilaren 26an 2023ko Frantziako turraren irteera aurkeztu zen Gasteizen eta Iruneko ibilbidearen berri eman zuten ere. 3. etapa Baionan bukatuko zela denen ahotan izan bazen ere, ofizialki horren berri ez jasotzeak galderak sortu zituen. Orain urriaren 27an Parisen ofizialki aurkeztua izango den ibilbidea ezagutzera zain egon beharko da, baina Media Baskek eskaturiko informazioaren arabera, aipatutako 3. etapa hori Lapurdiko hiriburuan bukatuko da. 2023ko turra Bilbotik abiatuko da uztailaren 1ean, larunbatarekin, eta lehen etapa Bizkaiko hiriburuan hasi eta bukatuko da. Txirrindulariek 185 kilometroko ibilbidea egin ondotik. Biharamunekoa Donostiara doana ere gisa berekoa izango da. Donostiatik berriz Irundik pasata Lapurdira sartuko da txapelketa. Baionara noiz eta nondik ailegatuko den ez da jakina, baina hastapen batean sprinterrentzat egokia izan daiteke. Eta lerroburuak horrela, heldu diezaiogun egunak utzi duen argazkiari. Energiaren bueltan atzo Sánchez, Espainiako presidentea, senatuan izan zen energia krisiari aurre egiteko neurri esanguratsuenak iragartzen. Hor, Sánchezek baztertu egin du neurri dramatikorik onartzea eta laguntzak iragarri ditu industriarentzat. Besteak beste, kogenerazioa erabiltzen duten industriei salbuespen iberikoa aplikatuko diete. Ildo horretan EAJak eta EH Bilduk egiturazko neurriak defendatu dituzte krisi energetikoari aurre egiteko. Udane Arbeo. Espainiako Senatuan energia krisiari aurre egiteko neurriak izan dituzte hizpide. Gobernu presidenteak hitzeman du ez dela negu honetan neurri dramatikorik ez itzala aldirik izango, eta aurki industriari zuzendutako neurri berriak izango direla iragarri du. Kogenerazioa erabiltzen duten industriei salbuespen iberiko aplikatuko diete. Euskal Industriako papertegi eta enpresa handiei mesede egingo dien neurria da hau.
Enpresa industrial asko ataka larrian jarri ditu energia prezioen garestitzeak, eta Espainiako gobernuak iragarri du aukera emango diela enpresa gehiagori aurrerantzan euren faktura murriztu ahal izateko. Pedro Sánchezek senatuan iragarri duena izan da salbuespen iberiko ezarri ahal izango dutela eta horrela prezio mugatuz probestu kogenerazioa erabiltzen duten industriek, alegia gas kontsumo handia dutenek. Eta neurri honek eragin handia izango du euskal industrian. Izan ere lantegi ugarik erabiltzen dute elektrizitatea eta beroa sortzeko erabiltzen den kogenerazioa deituriko teknologia. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 97 enpresa dira erabiltzen dutenak. Horiek 374 megawatt sortzen dituzte, Espainian sortzen den potentziaren 8%. Papergintzan, enpresa kimikoetan, keramikan eta ongarrien sektorean erabiltzen da gehienbat kogenerazioa, eta horien adibide ditugu Zikuñaga, Smurfit, Kapa Nerbion edota Papres bezalako papergintza sektoreko enpresak, baita Petronor edo Michelin industria handiak ere. Senatura itzuliz salbuespen iberikoa enpresa horietara zabaltzeko neurria txalotu dute jeltzaleek. Me alegro de que haya reflexionado sobre algunas de las medidas que ya mi grupo, tanto aquí en el Senado como en el Congreso, venía planteando y que haya decidido aplicarlas y ponerlas en marcha. EH Bilduk bestalde energia sektorean eskuartza handiagaren beharra defendatu du. Euskal Herria Bildu considera que hacen falta medidas estructurales, sistémicas. Creemos que los pasos anunciados, aunque vayan en la dirección correcta, se quedan cortos y son insuficientes. Es necesario y urgente intervenir sectores estratégicos como el energético. Testuinguru horretan Sánchezek iragarri du datozen asteetan aurkeztuko dutela merkatu elektrikoaren eta karbon isurketen Europar merkatuaren osoko erreforma proposamena. Krisi energetikoa areagotu besterik ez da egiten ari hilabetetik hilabetera. Ukrainiaren gatazka tarteko Europa ere larritu da. Asier Blas, EHUko zientzia politikoetako irakaslea aritu da gurean gaur, auziaren atzean egon daitezkeen interesez. Printzipioz, mendebaldeak eta bereziki Europar Batasunak eta Amerikako Estatu Batuakek gerra ekonomikoa hasi zutenean, gerra bortitz bat hasi zutenean Errusiaren kontra, bazirudien edo beraiek iragartzen zutena zen Errusia estutuko zutela eta Errusiak sufrituko zuela. Errusia noski sufritzen ari da, baina dudarik gabe orain arte askoz gutxiago sufritzen ari da Europar Batasuna baino, gerra ekonomiko honetan kaltetu nagusia izaten ari da eta benetan daukan ostertza ez da bat ere positibo. Sindikatuek aurreratu zuten jada udako oporraldia amaituta, lan gatazkak areagotu egingo zirela eta beraz, baita lanuzteak eta grebak ere. Inflazio tasa handiak eta langileen erosteko ahalmena ez galtzeko premiak nabarmen zaildu dituzte zenbait sektoretako lanitunak aurkotzeko negoziazioak. Arabako metalgintzarena kasu, hitzarmena berritzeko elkarrizketak esatzera ez aurrera daude eta hori salatzeko ekoizpena eten eta kalerateratzeko deia egina diete LAF, Comisiones Obreras, USO, CGT eta ESK sindikatuek langileei 3 egunez hilaren amaierarako. Aurretik bihar bertan, SEA patronalarekin elkartuko dira. Nerea García. Sindikatuek hilaren 21, 22 eta 23 lanuzteak egingo dituzte. Aurretik bihar SEA patronalarekin elkartuko dira bilera batean. Patronalari eskatu diote gogoeta egiteko eta gogorazi dute bertan bera utzi zuela ekainaren 29an jarrita zuten hitzordua. Joritz Iglesiasek ELA sindikatuko kideak azaltzen duenez mobilizazio horiekin jarraipena eman nahi diote maiatzean egindako aldarrikapenei. Sindikatuek aurreratu zuten jada udako oporraldia amaituta lan gatazkak areagotu egingo zirela, baita lanuzteak eta grebak ere. Izan ere, langileen erosteko ahalmena ez galtzeko premiak eta inflazio tasak handiak zaildu dituzte zenbait sektoretako lanitunak gaurkotzeko negoziazioak. Irailean greba ditu dugu Arabako metalean, iraiaren 21, 22, 23, eta horrekin egiten duguna da jarraipen bat eman, maiatzean, ekainean egin genituen greba deialdiei, eskatzen duguna oso simplea da KPIko igoerak eta lanaldi jeltsiera izan ere Arabako metalean daukagu Hego Euskal Herriko lanaldirik handiena. Hortaz aparte, lan osasunean, berdintasunean, bajen osagarritan eta beste kontuetan
urtetan ere hobekuntza batzuk ere eskatzen ditugu, baina orain garrantzia ematen ari gara bai lanaldi jaitxiari, bai KPI-ari eusteari, izan ere SEAK horri ez du mahai gainean jartzen. SEA patronalarekin elkartuko dira bihar, hala ere gogorazi dute ekainean patronalak bertan bera utzi zuela jarrita zuten hitzordua, eta salatzen dute negoziatzeko borondaterik gabe agertu zela hurrengo bilerara. Sindikatuek adierazi dute hitz egiten jarraitzeko nahia dutela, hala eta guztiz ere, uste dute greba dela behar duten lan hitzarmena lortzeko bide bakarra. Beraz, bihar ez ustekorik ez badago irailaren 21, 22 eta 23 lanuzteak egingo dituzte Arabako metalgintzako langileek. Otsailaren 28an atxilotu zuten Pablo González kazetaria Polonian eta preso dute ordutik kargurik gabe aske utz dezaten lortzeko ahalegin guztiak egiteko eskatu diete sindikatuek Espainiako gobernuari eta Europar Batasunari, besteak beste ELAK, LABek, Esteilasek, ESKak, Comisiones Obrerasek, UGTek, CNTek eta Espainiako eta herrialde katalanetako beste hainbat sindikatuk sinatu dute agiri hau. Eta Hego Euskal Herrian legalki behar duten 34.000 etxeko langileak urrian hasiko dira langabezia ordainsarirako kotizatzen. Etxeko langileen baldintzak arautuko dituen errege dekretua onartu du astearte honetan eta langabezia ordainsaria jasoa ahal izango dute. Enplegatzaileek 80% baria jasoko dute horretarako. Eta nazioarteari begira, Frantziako gobernuak lege proiektu bat aurkeztu du asteazken honetan, langabezia aseguruaren modulaziorako proposamena onartu duenean ministroen kontseiluak. Kontua da, lan merkatuan tentsioak daudenean eta langileak kontratatzeko zailtasunak daudenean, langabezia sorospena jasotzeko baldintzak gogortu egingo direla, horrela azaldu du Olivier Duspot, lan ministroak. Eta jaiei erreparatuz, Jaizkibel konpainia urtero bezala aterako da bihar Hondarribiako alarde egunean, desfile baztertzailearen aurretik. Oraingoz, konponbiderik ez da bideratu izurriaren urteetan, baina aldaketa gogoa agerikoa da.
Hondarribian eta Irunen alardeetan gizonen pare-parte hartu nahi zutela aldarrikatzeko bidean batera sartu ziren orain 25 urte. Mendela ordena berdintasunaren eta duintasunaren aldeko borrokan. Aurten kaleetara itzuliko dira pandemiaren etenaldiaren ostean. Jaizkibel konpainia urteroko eran aterako da desfile baztertzailearen aurretik, goizeko 8:00. Konponbiderik ez da bideratu Izurriaren urteetan, baina aldaketa gogoa agerikoa da. Mendela orden honetan emakumeak alardean aldarriak izugarrizko indarra hartu du 11 aldiz biderkatu da. Emakume hauek zabaldu zuten bide zidorra bide bilakatu da dagoeneko. Dena dela alardea ez da oraindik parekidea eta beraz Jaizkibelgo konpainiak argi du oraindik ibilbide luzea geratzen dela berdintasuna lortzeko. Azken egunotako entseguak oso ondo joan dira. Jendea alde sumatu dute espaloietan eta desfila bera jendetsua izango dela argi dute. Entseguetara egunotan hurbildu baitira 100 pertsona, asko gazteak. Izurriaren aurretik Hondarribian ospatu zen azken alarde egunean, 2019an lehen aldiz lortu zuten kale nagusia konpainiaren aurkako plastiko beltzik inolz zabaldu gabe igotzea, eta hori bera bihar errepikatzea espero dute. Azpimarratzeko abestalde 1986an emakumeak alardean sartzen saiatu zirenetik Jaurlaritzak 4 lehendakari izan dituela, Gipuzkoako diputazioak 4 aldu nagusi eta Hondarribiko udalak 3 alkate. Denak izan dira gizonezkoak, bakarra joan da desfile parekida txalotzera. Soilik bilduren aldundiak adierazi zien babes zabala Andrei, eta hark abiatu zuen azken urteetako konponbide prozesu sendo bakarra. Gauzak horrela bide luzea du auzi honek, aldarriak ordea bizirik dirau. Baztertzailea da oraindik alardea eta ohi dutenez justuaren aurretik desfilatuko dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek iragan 25 urteotako helburu berarekin, alardearen parte izan nahi dutela aldarrikatzeko. Hondarribiatik Gasteizera egingo dugu salto. Aurki beteko dira 10 urte hiria Europako hiriburu berdea izendatu zutenetik. Data berezi hau ospatzeko hainbat ekitaldi berezi antolatu dira. Nerea Garzia. 2022an 10 urte beteko dira Gasteizek Europako Green Capital izendapena jaso zuenetik. Arabako eta Euskadiko erakundeek baita fundazioak ere hainbat ekitaldi eta jardunaldi antolatu dituzte hurrengo hilabeteetan. Antolatutako ekintzen artean aipatzekoa da Zaz abeslari frantsesaren kontzertua urriaren 7an Foru Plazan. 2012ko urriaren 21ean Gasteiz izendatu zuten Europako hiriburu berdea. 10 urte pasa dira eta hiriko baita lurraldeko erakundeek bere agendetan izan dute ingurumenaren kontzientziazioa zabaltzea eta indartzea. Urtrena ospatzeko Gasteizko udalak, Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak eta Vital Fundazioak hainbat ekitaldi prestatu dituzte. Hasiko gara irailaren 14an eta ordutik urriaren 21 arte ekitaldi kulturalak eta ondo osio edo osioarekin erlazionatutako ekitaldiak prestatuko ditugu. Irailaren 14etik 28 arte antolatu ditugu herritarren parte hartze guneak, hausnarketa eta parte hartze gune ezberdinak antolatu ditugu, bai gazteentzat, bai nagusientzat, helduentzat, umeentzat, herritar ororentzat, 8 esparru ezberdin antolatu ditugu, zenbait gaiarekin ere erlazionatutakoak izango dira ere, energia, mugikortasuna, hiri diseinuarekin erlazionatutako esparruak eta parte hartze esparru hauek izango dira jendearekin edo hiriarekin partekatzeko 10 urte hauetako hausnarketa bat, zein motako aldaketak izan ditugun eta zein motako aldaketak egin behar ditugu datorren urteetan. Udaletxeak adierazi duenez, 2012tik aurrera paso asko eman dira zenbait arlotan, hala ere, egiteke eta hobetzeke dago. Energiaren arloan pausoak eman ditugu, pausoak eta besteekin alderatuz pauso potenteak dira, baina hor dago nire ustetan egin behar dugun biderik handiena. Antolatutako ekitaldi eta jardunaldi gehienak doakoak dira. Hitzaldi eta jardunaldi batzuek inskripzioa behar dute, udaletxeko web orrialdean egin daiteke.
Hiriburuetan aparkatzeko arazoak askotan egoten dira eta Iruña ez da salbuespen. Alde Zaharrean fokua jarrita arazoa handiagotzen da datu zehatzak ezagutzearren bertako bizilagunen kotxe kopurua 5.300 ingurukoa da, aparkatzeko plazak aldiz 3.700 besterik ez dira. Horretaz gain, Labriteko bidegorria sortzeko obrak 11 plaza desagerrarazi ditu eta Parmako baluartean egindakoek beste 30 aparkaleku kendu zituen. Hiritarren iritzia ezagutzeko asmoz atera da Nafarroako 11 telebistako kideak kalera. Azteko hemen ezin da parkatu, baina izan badezu izate mazara hemengo residentea ez hartu zaitezkela, baina adiez ni motorra daukat, baina parkatzen dut kanpoko aldetik, eta gero ibiltzen dena oinez, eta hobeto, bestela zau egongo zen kotxez beterik, eta hobeto da ibiltzen jotea, txirrundularekin. Bino bakizu Alde Zahar guziek izaten dute arazoa parkatzeko ez dutelako parkinik, ez da? Arazo komplexua da, bai Iruñean eta bai beste lekuetan. Mira, si por mí sería, no entraría en un puto coche a Pamplona. Fíjate lo que te digo. Estos aparcamientos sobran todos. Infernu bat da parkatzea Alde Zaharrean. Nire gustatu, askotan esaten digute, eske astu behar dut dituzue kotxeak, zentroan bizi zaretenok, eta nik prest nago azteko kotxea, baino behar dugu kotxea, izan behar dugu kotxea, gaurko bizitzak eskatzen duelako, orduan, ni ahastuko naiz kotxeaz, baldin eta badaukat non ahastu kotxea, eta ez daukat, orduan, niretzat bilakatzen da amets gaizto bat, aparkatu behar izatea kotxea, eta orduan ikusten dut, eta gainera ikusten dut udalaren partetik ez dela kudeatzen behar bezala, zekentzen dira toki asko baino alternatibak ez zaizkigu ematen, nahi da kotxea ez mugitu baino mobilidade alternatibak ere ez dira eskaintzen, batez ere heldu jendearentzat, eta orduan uste dut oroar gestioa oso txarra dela. Aparkalekuena, garraio pribatuena eta garraio publikoarena ere, Iruñan, baino batez ere Alde Zaharrean. Pues mal, yo ahora ya me he tenido que quitar el coche, justamente en julio, pero sí que está muy mal porque hay muy poco aparcamiento y es complicado aparcar. Ez niri ongi iruditzen zait, olako proposamenak egitea eta olako iniziatibak martxan jartzea, baina iruditzen zait oso gutxi inbertitzen dela ere kultura aldatzean. Orduan, egiten baldin badituzu infrastrukturaz, baino jendea ez badaramazu prozesu hortan eskutik eta prozesu mental horiek egiten, nekez erabiliko dira eta nekez konponduko dute dagoen arazoa. Jo beto bai. Bestela dena hori egongo zen bete da eta obrena da jendea egotea ibiltzen, hori txirrendularekin. Agian ideia horrena izango litzateke egitea beko aparkeleku bat sartzeko publikoa, baina besteak egoten dira pribatua eta dena. Pero bueno, no sé si será bien o mal, porque a lo mejor es para bien para que no se utilice tanto el coche. Nik normalean ez dut kotxeri hartzen, nik beti garraio publikoa erabiltzen dut, haitz garraio publiko ona dugu. Eta Nafarroatik mugitu gabe, uztailaren 7ko San Ferminen prozesioak soka luzea ekarriko du Iruñean. Auzitegietan bidea egiten ari den prozesuaz gain, bide administratiboa ere zabaldu du Iruñeko udalak egun hartan Kuria kalean, ziren 10 pertsonen aurka. Zehazki 12.000 euroko isun bana esarri die bakoitzari Sandra Urra. Osotara 120.000 euroko isuna eskatzen da hemen Kuria kalean uztailak 7 gertatutakoaren harira. Urtero bezala prozesioan udaletxeko zinegotziak Elizako kideekin batera hemendik gora igaro ziren eta herritar talde batek kartelak atera zituen alderdi eskuindarren eta Elizaren kontra. Momentuan 8 pertsona atxilotu zituzten eta haietako bat espetxean sartu zuten ustez agente bati sudurra apurtzeagatik. Aste honetan jakin izan dugunez, Iruñako udaletxeak 10 pertsona zigortu nahi ditu eta bakoitzari 12.000 euroko isuna eskatzen die. Momentu honetan auzibidea irekita jarraitzen du.
Bestetik, kulturan abian da Gasteizen Telebista Festivalaren 14. edizioa, estreinaldi eta jardunaldi ezberdinez. Josita iritsi da Europako Biltzar Jauregira, besteak beste. Nerea García. Hala da, bai, Europar Biltzar Jauregian jardunaldi profesionalak egongo dira. Gaur, adibidez, arratsaldeko 5etan, tailer musikala izango dugu Joseba Beristain musikariaren eskutik. Horrekin batera, filmak proiektatuko dira Vital Fundazioaren kulturunean eta estrenaldiak printzipal antzokian izango dira. Festivalak goi mailako amaiera izateko, larun batean, amaierako gala izango dugu. David Alvarezek, festivalaren antolatzaileak dioenez, hainbat sorpresa egongo dira bertan. Aurten, Denderabako Fundazio Vital kulturonean, proiektuak egingo ditugu, AMC, 4 dokumentala proiektatuko ditu. Eta hau da, nik uste, nobedade printzipala. Gero ere printzipal antzokira bueltan gaude, amaierako galarekin. Eta Iruñean Nafarroako musika garaikidearen jaialdia martxan jarri da sorkuntza, esperimentazioa eta berrikuntza musikalari irekitako leioa dugunak jaialdia. 2015 urtean ibilbidea hasi zuenetik urtero musika sormena eta esperimentazioa hurbiltzen ditu Nafarroako hiriburura. Irailaren 7tik 17 bitartean adin guztietarako programa oparoa eskaintzen duen proposamen artistikoa da. Eta horrela iritsi gara albistegiaren amaierara, aurretik aipatu bezala Garbine Aranburu LAB sindikatuko koordinatzaile orokorra izan dugu gaur eguerdiko magazinean, gonbidatu nagusi gisa eta haren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Horren bestez besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gauean, gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Egunero legez, eguneko elkarrizketariatea irekitzeko ordua heldu da, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Garbine Aranburu, LAB sindikatuko koordinatzaile orokorra. Eguerdion, ongi etorri. Kaixo, eguerdion. Iraila heldu da, kurtso hasiera askorentzat, inflazioa oso altua oraindik, eta udazkena gogorra datorrela omen diote. Zeintzuk dira aurreikuspenak langileentzat batez ere? Egia esan, udazken eta negu gogorraz hitz egiten digute, ziurgabetasuna da, egun hauetan asko entzuten dugun hitza eta asko errepikatzen da hitza, baina guk ziurtasunak ditugu, eta ziurtasunak hirutan laburbilduko nituzke. Alde batetik, langilei ezin zaigula esfortzu gehiago eskatu, hori da lehenengo ziurtasuna. Azken urteak ere jada nahiko gogorrak izan direla langileentzat. Egia da Ukrainiako gerraren eraginez egoera okertu egin dela. Gerrari irtenbide negoziatu eta diplomatiko bat eman ordez, bide belizista hautatu izanak ere gerraren luzatzea eta krisi ekosozialaren eraginak areagotzea dakar, baina testuinguru horretan, esan bezala langilei esfortzu gehiago ezin zaio eskatu, langileek azken urteetan, 2011tik ona, erosalmenean bataz beste 6.000 euroko galera bat izan dugu esaterako, Beste alde batetik, bigarren ziurtasuna da egoerak errotiko aldaketak eskatzen ditula, egoerak politika publikoen norabide aldaketa bat eskatzen dula, karril baten eskuineko karri hartzeak, kapitalismoaren karri hartzeak azken batean kolaso egoera batera eramaten gaitula,
eta herritarren gehiengoaren mesedetan izango diren politiken aldeko autu argi bat egin behar dela. Horrek esan nahi duna da, krisi ekologikoari begietara begiratu behar zaiola eta sakoneko irtenbideak planteatu behar direla eta aberastasunaren bidezko banaketaren eztabaidari heldu behar zaiola. Gaur-gaurkoz, zoritxarrez, ikusten duguna da, elite ekonomikoak direla transizio hori lideratzen ari direnak eta herritarrok behar dugun transizioko sozialista eta feminista horri etzaiola ekin. Norabide hori ez dela behar bezala finkatua. Eta horren aurrean, hirugarren ziurtasuna langileoi antolatu eta borrokatzea dela gelditzen zaigun irtenbidea, eta horretan ari gara. Pasadan ikasturtean hainbat borroka sindikal eta sozial aktibatu ziren, horien ondorioz hainbat tokitan emaitzak ikusten ari gara, eta urtengo kurtsoan ere hori izango da gure iparra, eta hori da pixkat esperantzarako bidea irekitzen diguna. Inflazioaren ondorio zuzenetako bat aipatu duzu, erosahalmenaren galera hori. Zuek kura berreskuratzeko KPI-aren araberako igoerak proposatzen dituzue bai soldatetan eta pentsioetan esaterako, baina ameskeria da hori? Ez dugu uste inolaz ere ameskeria badanik, eta guk aldarrikapen horri eutxiko diogu. Esan bezala, gure ustetan, aberastasunaren bidezko banaketaren eztabaida bati ekin behar zaiolako, eta horrek ezinbestez soldatak hobetzea eskatzen du. Soldatak, azken urteetan sortzen den aberastasunaren horretan, geroz eta bazati txikiagoarekin geratu behar izan dira, geroz eta banaketa desorekatuagoa delako, eta orain, KPI-aren araberako soldata igoerei uko egiteak, suposatuko luke, desoreka horretan sakontzen jarraitzea. Era berean ere, soldatak hobetzeko bestelako neurri batzuk ere hartu behar direla iruditzen zaigu. Bada garaia soldata arrakalari heltzeko, eta soldata arrakalari buelta emateko ezinbestez sexuen araberako lan harreman honekin amaitu beharra dago, aitortu behar da, eta balioa eman behar zaie emakumeek lan munduan egiten duten lan horiei, balio politiko, ekonomiko eta sozialaz ari gara. Era berean ere gutxieneko soldata bat ezarri behar da, hemen Euskal Herri mailakoa eta bertako erreferentziei egokitua, eta soldatei dagokionez, behin eta berriz langile esfortzuak eskatzen zaizkigun honetan, guk planteatzen daguna ere, gehienezko soldatei buruz ere eta plusbaliari buruz ere hitz egin beharko litzatekela, eta hori ere legez mugatu beharko litzatekela, eta konjuntura berezi honetan, dibidendo banaketa debekatu egin beharko litzatekela, ze horrek azken batean, goikarguentzat gain soldata bat suposatzen duelako. Eta horrekin batera, ezinbestez, zerga erreformari ekin behar zaio, progresiboagoa izateko, langileok gehiago ordain dezagunez, baizik eta irabazi enpresarialek eta kapitalak gehiago ordain dezan. Horiek dira laben proposamenak egoera iraultzeko, baina momentuz Eusko Jaurlaritzatik lehendakariak esan duena izan da errentapaktuaren alde egingo duela, zer iruditzen zaizue? Lehendakariak horrekin esan nahi duena da, azken batean langilei zuzenduriko mezua dela iruditzen zaigu, eta langileoi berriro ere esfortzuak eskartzearen norabidean datorren mezu bat, ze horren atzean dagoena da, erosalmenaren berme hori ez kontemplatzea, eta langileoi bidali nahi zaigun mezua da, uko egin diezaiogula KPI-aren araberako soldata igoerari. Eta guk, udaberrian esan genuen eta berriro ere berresten gara, eta oso argi esaten dugu, LAB ez da egongo langileen erosalmena bermatuko ez duen inolako errenta itunetan, LABek ez du abestuko, ez du elikatuko, ez du parte hartuko aberastasunaren bidezko banaketari buruz eztabaidatzeko ez den inolako markoetan. Marko diskursiboa ondo ezarri behar da, marko diskursiboa eta norabidea ondo ezarrita, bide horretan, beti ere, erosalmena bermatzen balin bada, beste gauza batzu ez edo beste neurri batzu ez hitz egin daiteke, baina ez da hori Urkullu lehendakariak buruan daukana. Behin eta berriz, langile esfortzuak eskatzen dizkigu, aldiz ez dugu jarrera berdina ikusten patronalarekiko edo elite ekonomiko horiekiko ez. Patronala aipatu duzula izan ere, Confebaskek ere aipatu zuen abuztuan, ez da, moderazio salarial bat eskatuz eta KPI-aren eskaera hori lausotzen eskatuz nola baita? Bai, hori da patronalaren jarrera eta patronalaren aldetik hori izatean, neurri batean, gobernuaren aldetik eskaera hori izatea baino ulergarriagoa ere izan leike ez, eta hori da momentu honetan negoziazio mailak blokeatzen ari dena nagusiki, KPI-aren elementua da,
blokeoaren atzean dagoen arrazoi nagusia, baina lehen aipatu dut, aurreko urtean zehar, hainbat borroka pizteko gai izan ginela, sindikatu honek 128 borroka desberdinetan parte hartu zuen, horietatik gehienetan grebak ere deitu izan ziren, eta borroka horren emaitza izan da hainbat hitzarmenen desblokeoa. Aurreko ikasturtean zehar, dozena bat hitzarmen inguru edo berritzea lortu da, eta hori da, pixkat, patronalaren asmoen eta blokeoaren aurrean gu jarraituko dugun bidea, eta zabalik dauden borroka horiez gain aurrikusi dezakegu borroka berriak ere etorriko direla. Gaur-gaurkoz, negoziazio kolektiboan, oraindik ere, bide luzea dagoelako egiteko, gizonezko langileen 26%ak dauka ditu bere lan baldintzak eguneratuak, eta emakumeen kasuan portzentai hori 29%koa da. Datu hauek lan harremanen kontseilukoak dira, Euskal Herri osoko daturik lortzerik ez daukagun Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ez delako horrelako azterketarik egiten, baina honek erakusten duena da ere, oraindik zenbat langile dauden hitzarmena berritu gabe, eta negoziazio kolektiboan ere ematen ari den arrakala hori baita ere biztan uzten du. Arazoa kolektiboa da, ez norbanakoa, eta Europa mailan behintzat ikusten ari gara greba deialdiak ere areagotu direla, greba orokorretarako deialdiak ere badaudela. Hemen gurean horretarako aurreikuspenik alda? Guk aurreko ikasturtean gogoeta horrekin ekin genion ikasturteari, eta gure ustez momentu egokia zen, greba orokor bat deitzeko, gogoratu behar da lan erreforma, pentsio reforma, eztabaida bete-betean ginela, pandemia egoera batetik ateratzen ari ginela, eta orduan ere, errotiko aldaketak eskatzen genituela. Egoera are gehiago okertu da esan bezala, azken hilabeteetan, baina orduan gure ustez, gehiengo sindikala osatzerik etzen egon, gehiengoa den sindikatuak etzuelako egoerak eskatzen zuen determinazioarekin jokatzeko ausardiarik izan, eta aukera galdu bat izan zan greba orokorrura. Orduan apustu argi bat ingenun, ziklo mobilizatzaile berri bat martxan jartzekoa, horretan aritu gara, horreko kursoan zehar, lehen esan bezala, eta gaur-gaurkoz, guk jarraituko dugu, borroken arteko konfluentzia sustatzen, jarraituko dugu mobilizazio soziala indartzen, baina gaur-gaurkoz ez genuke sartu nahi greba orokor berrien inguruko espekulazioetan. Egoerak esango du, irekiak egon behar dugu, giroa asko gogortu daitekelako, eta edo zer da posible, baina gaur-gaurkoz gure indarra dago borroka sektorial eta enpresetan dauden borroka horietan. Lehen aipatu duzu baita ere soldata KPI-aren arabera igotzeaz gain bestelako neurri batzuk egon daitezkela erosahalmena ez galtzeko, horri ze izango litzateke fiskalitate eredua aldatzea, laizter hasiko da kurtso politikoa Euskal Autonomia Erkidegoan, aurrekontuak negoziatzen hasiko dira. Uste duzu eztabaida hori mahai gainean egongo dela? Eztabaida hori mahai gainean egon beharko luke, eta neurri batean ere fiskalitateari lotutako neurri batzuk ezagutu ditugu, baina guke ikusten duguna da eztabaidari bere integraltasunean etzaiola heldu nahi, eta batez ere oso popularra izan daitekeela zailak diren hilabete hauetan zergak murriztearen aldeko diskursoa, eskuina egiten ari den diskursoa, baina guk zerga politikan progresibidadea sartu behar dela esaten dugu, eta badagola margena zerga gehiago biltzeko, eta hori dela bidea, langileen errentetatik izan gabe, eta langileen errentak gehiago zigortu gabe. Nundik eta nola? Lehenik eta behin kapital errenta horiei zergak handiagotuz, beste alde batetik enpresa energetikoen gaineko irabazietan eskua sartuz, eta ez modu koiuntural batean, baizik eta modu iraunkor batean, baita ere enpresa irabazien gainean, enpresa irabazietaz ari gara, irabazi batzuen gainean, zerga gehiago ordaindu beharko luketela esaten ari gara, gaur-gaurkoz dagoen kenkari sistemarekin enpresak oso zerga gutxi ordaintzen dutelako, kenkari sistema hori bertan bera utzi, eta zergak ordaintzeko tipo edo tope hori igo beharko litzateke, eta IRPF deitzen den zerga horretan ere badago margena gehien dutenei topea igo eta progresibitate hori sartzeko. Beraz, heldu beharko litzaioke, baina guk ikusten duguna da
kontzertu ekonomikoak eta konbeniak ematen dituen aukerak, ze, bueno, egia da, eskumen osorik ez daukagula zerga politiketan, zeharkako zergak beza moduan estatuaren menpe daudelako, baina kontzertu eta konbenioak ematen dituen aukera horiek, esan bezala ez dira ari baliatzen herritarren mesedetan izango diren zerga politika bat garatu eta aurrekontu politika bat garatzeko. Hemen oraindik ere Confebaskek eta Zenek markatzen dutelako herri honetako politika publikoen norabidea. Josu Jon Imat bezalako euskal oligarkak dira hemen bidea markatzen dutenak eta hori hemen egiten diete Jaurlaritzatik, ez? Bestelako neurri batzuk hartu izan dira azken aldian prezioen gorakadari aurre egiteko, esaterako garraio publikoaren deskontu hori, gasolinaren obari hori, zer iruditzen zaizkizu neurri guzti hauek? Bueno, neurri horiek neurri egokiak izan daitezke, baina guk hemen ikusten duguna da krisi klimatikoari aterabide egoki bat emateko sakoneko eztabaida baten beharra, ez? Azken batean argi dagolako planetak aski da esan duela, eta nik uste horretaz ja deno jabetzen garela, zientifikoak ja denbora zeramaten, urtea zeramaten horren inguruan advertentziak egiten, baina ez genuen ikusi nahi, ez genuen jabetu nahi, ez zaion heldu nahi, ez? Horrek eskatzen duena da, produzio ereduaren inguruko gogoeta sakon bat egitea, zer enplegu eta ze sektore produktibo dauden aztertzea, zeintzuei eman beharko litzateken balio gehiago batzuek birbalorizatu egin behar direlako, bizitzara sostengatzeko ezinbestekoa diren lan horiek, eta zeintzuek ordezkatu beharko lirateken aztertzea kontsumo eredua, onartzea energia fosilen amaieraren aurrean, energia batzuk bestengandik ordezkatzea ez dela erreala, azken batean onartzea kapitalismoak bultzatzen duen mito hori, etengabeko hazkundearen mito hori ez dela erreala, ez dela sostengarria eta ez dagoela planetarik horretarako. Eta eztabaida hori egin ezean eta norabide hori behar da bezala markatu ezean, bestelako neurriak norabide egokian joan arren, orain aipatu dituguna hauek modukoak, oso partzialak eta partxe batzuk besterik ez dira izango, ez? Osea, odolustearen aurrean, tirita bat ten bidez, odoluste hori geratzen saiatzea modukoak dirala, ez? Eta zein da arazoa? Eztabaidari heltzeak oligopolio energetikoaren interesekin talkan sartzea suposatzen duela, elite horien gaur egun agintzen ari diren horien interesekin talkan sartzen suposatzen duela. Eta gaur-gaurkoz ez dagoela gobernurik horretarako determinazio edo borondate edo ausardia politikorik erakusten ari denik. Gauza da, bien bitartean energiaren eta lehengaien prezioen gorakadarekin hainbat eta hainbat enpresa kinkalarrian daudela, edo lanerako itzulera behintzat zailtzen ari duela egoera guzti honek, Arcelor, Michelin, adibideak besterik ez dira, zein da argazkia? Bueno, guk ikusten daguna da enpresa handi horiek, multinazional handi horiek, eta beste hainbat enpresa handik testuinguru oro baliatzen dutela beraien posizioa hobetzeko. Testuinguru oro baliatzen dutela langileen lan baldintzetan koska bat atzera egiteko, eta horiek direla neurri batean ere, enpresen norabidea markatzen dutenak. Enpresa horiek azken urteetan izan dituzten irabaziekin eta egin dituzten dividendo banakitekin badaukate margen nahikoa gaur egun bizitzen ari diren momentuari aurre egiteko langileengan eragin hori proiektatu gabe, ez? Baina ikusten dutena da, testuinguru bakoitza aukera paregabea, lehen esan bezala, langileok eskubideetan atzera egin dezagun. Eta orain, malgutasunarena da, badirudi, atera nahi duten onura, soldatak KPI-aren arabera ez egun eratzearekin batera. Eta hemen ere, okarrena da, enpresa handi horiek Jaurlaritzaren babes osoa topatzen dutela. Gogoratu behar dugu udara aurretik Mercedesen izan zen lan gatazka horren atal bat soldatei lotua zegoen, bestean malgutasunari lotua. Malgutasuna prekarietatea da, malgutasuna inkontziliazioa da, eta horrela esan behar da, baina era berean Urkullu lehendakariak langiloi eskatzen ziguna zen ohitzeko malgutasun horrekin lan egitera, eta guk esaten duguna da, enpresa hauen aurrean ez dugula men emango, eta ez ditugula onartuko planteatzea izkiguten malgutasun neurri horiek, ez? Momentu konjunturaletan eta zailtasunak dituzten enpresetan malgutasun neurriak aztertzekoak izan daitezke betire enplegua babesten bada, baino ez da enpresa hauen kasua, ez?
Testuinguru honetan ere gomendatzen ari da alde neinean, telelana egitea krisi klimatikoarekin lotuta eta energia krisiarekin lotuta, baina langileen eskubideen aldetik zuek zer esango zenukete? Bueno, telelanak ertza asko ditu, eta baditu aspektu positiboak, eta aspektu positibo horietako bat izan daiteke, ez? Mugikortasuna mugatzea, eta horrek duen eragina klimaren ikuspegitik, baina baditu ere bestelako aspektu negatibo batzuk eta gutxienez arauketa bat eskatzen dutenak, ez? Lehenik eta behin, gu ez gara erabat telelanaren aldekoak, telelana eta lan presentziala uztartzearen aldekoak edo kombinatzearen aldekoak gara, azken batean, telelana hori ze baldintzetan egiten den ere gogoetatu behar da, telelanean eta etxean gaudenean bitartekoak nor jartzen ditun, nork ordaintzen duen argindarra, nork ordaintzen duen berogailua, telelanean egoteak ere eta bakoitza bere etxean egoteak ere individualizazio bat ekar dezake eta isolatze bat ekar dezake, eta hori kolektiboaren kaltetan izateaz gain norberarengan ere, norberaren osasunean ere eragin negatibo bat izan dezake, baditu horrelako bestelako hainbat aspektu kontutan izan beharkoak. Beraz, gu ez gaude telelanaren kontra, baina bai aspektu guzti horiek ondo arautzearen alde. Eta egia esan, telelanaren legedia atera zenean, Espainiako gobernuak atera zuenean, gauza hauetako asko oso airean geratzen ziren. Horregatik, gu negoziazio kolektiboaren bidetik saiatzen gara guzti hau mugatzen. Beste kontu bati helduta, indarrean sartu da atzerritarren legearen erreforma, migrantei lan mundura sarbidea errazteko asmoz egindakoa, zein iritzi duzue aldaketa honekiko? Egia esan, aldaketa honek erakusten digu sistemak nola jokatzen duen eta lan harremana eredua nola eraikia dagoen, ez? Honekin esan nahi etena da, sistemarentzat langileak erabili eta bota gaitezkeen bitarteko bat gehiago gara, beti ere bere beharretara eta berak ahalik eta etekin gehien atera dezan, ez? Eta oso modu nabarmenean gertatzen da emakumeekin eta migranteekin, ez? Lan merkatuan sartu edo atera, sistemaren beharren arabera egiten delako, eta beti gainera, lan baldintzarik prekarioenak eta eskasienak egozten zaizkielako emakume eta migrantei. Eta horixe da aldaketa partzial honekin gertatu dana, ez? Ustez enpresek, eraikuntza edo ostalaritza bezalako sektoreetan dituzten arazoen aurrean, langileak topatzeko dituzten arazoen aurrean, egindana da atzerritar legea malgutu erreztasun horiek izan ditzaten. Inolaz ere, ez da erroetara jotzen, lehenik eta behin, ez da aztertzen ze baldintza prekario dauden sektore horietan, eta gero, atzerritar legeak behar duena da aldaketa sakon bat, ze gaur-gaurkoz atzerritar legea da beste bitarteko bat gehiago enpresarien eskutan, langile migranteetaz baliatu daitezen. Azken batean, egoera zaurgarrian dauden langile migrante horienek daz baliatu eta eskulan merkea izan dezaten. Hori da benetan bultzatu behar den aldaketa eta ez enpresen neurrira indako aldaketa partzial hau. Azken galdera bat ere, Lanbideren administrazio kontseiluan aldaketak egin dituelako Eusko Jaurlaritzak, lab ez da bertan egongo aurrerantzean, zer gertatu da? Egia esan, sindikatu honek parte hartze instituzionalaren inguruan gogoeta berri bate abiarazi du, hori izan zen kongresuan hartu genuen konpromisoa, eta nazio komiteari, zuzendaritza organoari dagokio esku hartze plan bat egitea horren inguruan. Horrek ez du esan nahi parte hartze organo guztietara modu berean eta egun berean itzuliko garenik, ez inolaz ere parte hartze normalizatu bat izango denik, guk honekin, aldaketa honekin bultzatzen duguna da, labek kaleetan eta lantokietan aldarrikatzen eta praktikatzen duen kontrabotere sindikalgintza hori, parte hartze instituzionaleko erakunde hauetara eramateare, ez? Azken batean, klase borroka hori erakunde hauetara eramateaz ari gara eta ezin olaz ere gobernu edo patronalaren politikak zuritzeaz. Eta era horretan ere, lekuko deserosorik gabe funtzionatzeari utziko liokete eta guk eragin gaitasun bat lortzea bilatuko genuke gure
izaera soziopolitiko hori indartuz. Baina hori egin bitartean, lanbiden kasu, guk ez dugu gure ordezkaririk izendatu, horren pendiente gaudelako. Eta bitarte horretan, guztiz antidemokratikoa iruditzen zaigu, eta hori da salatu duguna, beste sindikatuek, gehiengo sindikalak, elak ere horrela egin duelako, gehiengo sindikalak izendatu ez dituen kide horiek beste sindikatuen artean banatzea, da guztiz antidemokratikoa eta guztiz salagarria esaten nuen bezala. Horrek, gehiengo sindikalak desitxuratzea ekartzen duelako, eta hemen, egin beharko litzatekena badelako, sindikatu bakoitzaren erabakia errespetatu, baina inolaz ere ordezkaritzak desitxuratu. Hori da Jaurlaritzak hartu duen bidea, berriro ere, erakusten diguna da Jaurlaritzarentzat gehiengo sindikala zer esana daukan, eta langileen gehiengoarekiko mespretsuzko jarrera bat adierazten du honekin. Garbine Aramburu Lab sindikatuko koordinatzaile orokorra. Mila esker gaurkoan Hamaika Telebistan izateagatik. Mila esker zuei. Errezarantzutie, txiki zen nintzenetik oinarte pila bat estilo musikal zapaldutaz, bai jo, bai entzun, egunen zier pila bat estilo diferente entzutetaz, baina aukeratzekotan gorputzek beti tiretzezte Ipar Europako taldietara. Bat elegidutekotan Lucifer elegiduko dut, baina beste asko bat ustez burura, The Helicopters, Backyard Babies, The Hype. Kasu honetan argidekot, eta elegiduko dut hilean destuti zen Raw Power diskoa, 70. hamarkadan argitaratu zen, destutizek itziman, eta erabaki bien estudizora sartzie, Londresen, eta nahazketa prozesuen David Bowiek parte hartu ban, eta oso klaru ikusten da album honetan beran pintzelada artistikoa. Da, nintzen geratuko abesti bategaz bakarrik, album osoa guzteta jatea abesti guztizen sekuentzize, eta ezagutu naben, Niña Coyote eta Txiko Tornado hasi ziren nien gestetan euren lehenengo lana, Give Me Danger sartu bien bertsio moduen, eta horri zen lehenengo biderra entzuna bena Iggy-pop eta destutizera introduzi duten hasi nintzen. Gustoko kantu bat, elegidu dut The Gitz taldien Second Skin. The Gitz taldie, gaur egun ez dago aktibo, Estatu Batuetakoak ziren, 93. urtien itzibien ze euren abeslari ze hilin bien bortzatu eta hilin bien Mia Zapata. Eta abesti honegaz, ez da aproposena, bai hasi nintzen baterize ikasten. Da, bombo kaja lehenengo minitzu eta rize tukutaka, eta asko entzun dotan abesti bat izen da. Guztetan jate asko Nina Simonen Feeling Good. Feeling Good da bertsio bat